Bai, Larraiz, azkeneko galdera. Zer gomendio emango zenien Euskal Legebiltzarkideei, lehendakariari, landa eremuek etorkizuna eduki dezaten etorkizunean? Zer gomendio emango zenieke politikariei orokorrean, ez? Gure landa eremua zaintzea, sobreto, eta jendeari, sobreto gazteei, errestasunak eta emateko onera bizitzera eta lana egitea etortzeko. Azkenean aukera bada, ez? Herri hauetan, ez daude hiriburutik hain urruti. Hemen zerbitzuak eta falta dira, eta horregatik lan aukera asko dago. Falta dena pixkat konbentzitu edo... Hemen, adibidez, medikuan nondak azuten, kanpeson? Kanpezo dago medikoa bai, baina hemen etortzen da 2 egunetan. Bertara etortzen da? Bai. Herrira etortzen da? Medikoa dator asteartetan eta erizaina ostegunetan. Etorri den dire herrira, Bai. Hori lujo bada, ez? Buelta bat, bai, zerbitzu ona, azkenen, baina, karo, urgentzi bat edo kasu ara jomertzen, bai. Kanpezora, edo bezala, Vitoria edo Txagorritxura edo... Bai. Baina badira zerbitzuak eta hori nahi du mantendu. Jende gazterentzako lujo bada, egune etorri eta umi txikiekin eta ez, naturan egotea, ez? Claro, bai. Eta orain dela asko, ez ziren ja jaio herritan txikia, baina baditu hemen kontrastan ja bi, nerearekin, bai. Eta ari dira hemengo jendea ere familia edukitzen, bai. Eta hori nahi dugu segi. Bizkanaka, ez? Jendea. Bai, etortzea. Ume txikiak eta gero ume txikiak hartu eta kanpezora joaten dira. Kanpezora ere, bai, ikastola daukatean, kanpezon, eta baina, bueno, zerbitzua badago, autobus zerbitzua badaukagu ere bai, txikiak hartzen dituzte eta eskolara bidean eramaten dituzte, bai. Eskarri asko Larraiz, elkarrizketan gatik, niretzako ditu lehen, hasieran esan dut ez, herri oso polit batean egin dut elkarrizketa, eta Euskal Herriko zenbat jendeak ez duten ezagutuko, ez? Existitu egiten danik bai Nafarroaren mugan, Araban horrelako herri polit bat, ez? Herri txiki eta politak dira, bai. Eskarri asko Larraiz. Bai,